Patxi Briñon Etxezarreta Azpandarra mundu mailan erreferentea den AFP albiste agentziarentzat ari da lanean. Espainiako kirolari ospetsuenak elkarrizketatzen ditu bertan. Arratsaldeon ikusentzuleo, jarraian izango dugu erreporteia ikusteko aukera Nerea Olaso-lankidearen eskutik bera egon bai da Patxirekin, baina lehenik aktualitateari biderik behar dugu bestea beste ikusten duzuen bezala, bizi elkarteak ekintza batekin bai du gaur goizean Brendo Zetorbidean Angelun. Ongi etorri iparraldearen orenera. Sute bat eta kalte materialak izan dira Hendaiako erretentzio zentroan bar gauean egondako barne istiluetan. SO polizia sindikatua salatu duenez, zentroan atxikitzen dituzten etorkin talde baten oldarraldiaren ondorioz, hainbat altzari xehetu eta sute bat ere eragin dute barnean. Egoerari ezin eutxita Baionako komisaldegian laguntza eskatu eta 21 agente bertaratu dira. Hauen hitzetan kalteak handiak dira. Gertaera hauekin lotuta, erretentzio zentroan ziren 5 lagun atxilotu dituzte. Zimadek bere aldetik azken urteetan izurritea hasi zenetik egoerak okerrera egin duela salatu du berriki. Zentroan geroz eta jende gehiago eta itxialdi luzeagoak izaten dituztela. Nahi dute erakutsi gogorago direla. Baina ez da bate efikaza politika hori badakigu, hor egoiten dira, ez balima dira ezagiak eta igazkin batean, berriz joiten dira Irunera eta berriz itzutzen dira, zenta Afrikatik etortzen direlarik eta frantsesa mintzatzen dutelarik, nahi dute Frantzian bizi, normal den bezala. Eta Frantzian familiaekin hemen lan egin eta bizi. Orduan berriz etorriko dira. 2021ko iraian ere izan zen jada sute bat bertan, eta poliziek diote estatu mailako zentroak presio heltzeak direla uneotan. Iaz, 2019 pertsona igaro ziren Hendaiako erretentzio zentro honetatik Zimaden datuen arabera. Bizi elkarte ekologistak Angeluko Brendoz karrikan egiten ari diren eraberritze lanek ingurumenaren kodearen 228/2 artikulua ez dutela betetzen salatu dute gaur goizean. Hemen egiten ari diren obrak ez dute legea errespetatzen. Zenta bidea araberritze horretan ez dute bizikletaren zat antolaketarik egiten ari. Eta hori legez kanpokoa da. Claude Olive auzapeza legeari eskin egin aita dabilela salatu dute ekintzaileek karrika hau 30 km/h mugatuz. Eta bere ekologista eta ekintzak ez datozela bat. Zlom legea berrienak zerrendatzen ditu zein bizikletaren zat antolakuntzak egin behar diren bideko araberritzeetan. Eta hemen 30 kilometro zonalde bat uzten dute eta hori, 30 kilometroko zonalde hori, ez da zerrenda horretan. Beraz, ez da legez kanpokoak dira obra horiek. Gainera, gogorarazi dute Marseillan izan den antzeko kasu batean, berriki epaileek legezkoa ez dela ebatzi dutela eta jurisprudentzia egon badagoela. Larrialdi klimatiko garai horretan, harrigarria da berriz legez, desobedentzia zibil ekintz bat egin beharrekoan izaitea legearen errespetua galdetzeko. Eta bizi elkarteak Paueko epaitegi administratiboan lan hauen aurkako errekurtsoa jarriko dutela iragarri dute. Espainian dauden kirolari onenak elkarrizketatzen ditu Patxi Briñon Etxezarreta Azpandarrak. AFP, Agence France Presse albiste agentzian egiten du lan Madrileko korrespontsalian. Espainian pasatzen diren kirol gertakarien berri emaiten dut publiko frankofonoari, ez bakarrik frantziari, zenta publiko frankofonoa baitugu bezero asko Kanadan, Quebecen, Kongon, Senegalen, Suitzan, baitugu bezero asko mundu guzian. Bere lanaren 80% futbola dela dio, baina era guztietako kirolak jarraitzen ditu. Niri asko gustatzen zait saskiboloia, eta nik saskiboloia jokatu izan dut 15 urtez, baina ez dugu hainbeste saskiboloik egiten. Nik egiten dut pixka bat, saiatzen naiz egiten pixka bat, zenta nik maite dut. Baina egia da gehien bat dela futbola. Nire lana da
egun guziz banoa Madrilera, Sevillara, Barcelonara, Valentziara partiduak segitzera, zelai behi batzuk deskubritzera, ekipo behi batzuk deskubritzera, eta entrevistak egitera, jokalariak ezagutzera, eta partiduen kronikak egitera. Gainera mundu guziko publikoarentzat egia da Barcelonak eta Madrilek gehien bat toki guzia hartzen dutela, atletiko pixka bat egiten dugu ere, eta gero pixkat perfil berezi bat duten jokalariak ere interesatzen zaizkigu. Adibidez, balin bada japones bat, Takefusaku, adibidez, Real Sociedad hasi den behia, berak publiko japonesa interesatuko du, beraz gure kaztari inglesentzat adibidez interesgarria da artikulu hori egitea, gero haiek itzultzeko japonesez eta. Beraz, olako perfilak ere gustatzen zaizkigu, baina egia da gehien bat dela Real Madrid eta Barça. Euskal kirolari eta euskal kirolariei ere tarte bat egiten saiatzen da. Euskal Egiak eta Euskal Kirolak duen berezitasunak jende asko interesatzen du eta kazetarientzat beti interesgarria da olako historio bereziak edo perfil bereziak edo bizi berezi bat ukan duten jokalariak aipatzea eta egin nuen Mikel Merino bat, Mikel Oyarzabal bat futbolean eta txirrindulari batzuk ere eta beti interesgarria da haiekin egitea eta entrevistak euskaraz egitean beste zertxo bait lortzen duzu ere entrevistetan eta denentzat interesgarria da, irakurlentzat eta guretzat ere. AFP bezalako agentzian lan egin da, bere artikuluak mundu osoan irakurtzen dira. Atera ginuen scoop handiena izan zen Lionel Messik, ez dakit horretzen zaretzen, Igor Izolarik burofax bat bere taldeari, Barçari, jaiteko taldetik joan nahi zuela. Eta guk ukan ginuen konfirmazio bat taldearen barnetik, inturri batek esan zigun, konfirmatu zigun Messik joan nahi zuela. Eta beraz, atera ginuen alerta bat, artikulu asko egin nituen eta nire artikulua nintzen lanean egun hartan, eta nire artikulua gertu zen New York Timesen, biskat munduko kazeta guzietan, zenta informazio potolo bat zen. Beraz hori sorpresa polita. Urrengo erronka, Katarreko munduko futbol txapelketa. Niri tokatuko zaizkit Uruguai, Argentina eta Espainiako selekzioak segitzea. Beraz, ezan nahi du egunerokoan segitzea, entrenamenduetara joitea, prentsaurrekoak segitzea eta partidoak segitzea ere. Eta egia ezan profesionalki kriston oportunitatea, oso pozik noa, nire ametsa zen. Nire amets profesionalitariko bat zen edo joko olimpikoak, edo futboleko mundial bat segitzea. Eta hor bat eginen dut. Baina pertsonalki egia ezan mundial bat boikotatu behar balin bada, hau da, eta ustela da astapenetik buru arte, baina profesionalki eta kazetariak beharko dira gauza hori guztiak kondatzeko, beraz ara joanen gira. Mugan zuriz deika. Euskal Herriko bertsolari txapelketak aurrera darrai, jada 4 final aurreko jokatu dira eta Ipar Euskal Herriko lehen 2 ordezkariak asteburuan aritu dira kantuan. Patxi Iriart hiriburuarrak bere lehen parte hartzea du txapelketa honetan eta Gotainen aritzea egokitu zaio larun batean. Bertan, Nerea Ibarzabal Bizkaiko egungo txapelduna nagusitu da 738 punturekin eta 604 kotxbos jaso ditu lapurtarrak. Miren Artetxe Silabako azpi txapeldunak berriz igandean hasi du txapelketa Gasteizen. Saioa biziki gora beratxu eta egia esan sentsazio ez oso onak. Ez nintzen, enuen lortzen zentratzea, doinu batekin hasi ginen, gero gai bat ez duen ongi entzun eta berriz errepikatorazi berriz anion, eta desoreka momentu batean sentitu nintzen denbora guztian, 10 txikian izan ezik eta puntu erantzunetan pixka bat, baina oso buruna hasia izan nuen saio guztian zehar, eta sentsazioak ez ainonak. Hala ere, bigarren postuan sailkatu da 670 punturekin Aritz Mujikaren atzetik, eta ondo beharrean final erdietan beharko luke Endaiarrak. Ikusentzuleok gu gaur Gotainen gailendu zen Ibarzabalen bertsonekin agurtuko gara. Izan ongi eta bihar arte. Hor betirako damutuko zait itz